Kable bat konektatzeko bi modu edo gehiago baldin badaude, lehenengoa da fusibleak izorratuko dizkizuna. Xiaomi G kirol kamera aztertuko dugu bideo honetan. Kirol kamera horietako bat da, bakizue, GoPro eta hoien estilokoa, baina Txinako Xiaomi etxe ezagunak egindakoa. Xiaomi Txinarako smartphone merke eta kalidade handikoak saltzen hasi izan, eta bere izena oso azkar zabaldu da mundu osora. Horri esker, gaur egun Txinatik kanpo ere saltzen du, eta ez telefonoak bakarrik. Aurikularrak, bateriak, kirol eskumuturrekoak eta era guztietako osagarriak ere saltzen ditu. Printzipio Xiaomi G Txinarako produktua da, baina handik kanpo ere erraz hamar lortu daiteke Gel Extreme, Banggood edo Amazonen bertan ere. Mahaian daukagun hau Xiaomi G Pack simplea da, kamera besterik ez dakarrena. Nahiago baduzue Sport Pack delako bat ere badago, selfie makilla ere dakarrena eta 20-30 euro garesti hau. Ikusten duzuenez, kutxa bera oso minimalista da, eta berehala konturatuko gara Txinako merkaturako produktu bat dela. Buelta ematen badiogu kutxari, hemen aurkituko dugu informazio tekniko guztia, Txinera hutsez. Kutxaren aurreko partean berriz, G logoa eta besterik ez dauka kutxak. Ikusten zagun zer daukan barruan. Bueno, batetik G kamera bera topatuko dugu, ederra bere txikitasunean, eta albo batera apartatuzkero, kartoi hau kenduta, dokumentazio apur bat, eta hemen ere konturatuko gara Txinarako pentsauta dagoela. Dokumentazio apur hau Txineraz dagoelako egunean, eta Txineraz soilik. Hemen badaukagu QR kode bat aplikazioa gure sakelekora deskargatzeko. Eta kutxa honen barruan berriz, bateria, nik ja kameran jarrita daukat, eta USB kable txiki bat. Kameran bertan aurreko aldean 2,8ko irekidura eta 155 graduko angelua hartzen duen objektiboa. Eta haren ondoan, hemen ikusten duzuen botoi hau, kamera piztu eta matatzeko balio duena. Ukitu batekin piztu egingo dugu eta inguruko argia nir-nirka hasiko zaigu kamera prest egon arte, eta prest dagoenean finko geratuko da, hortxe, txak, orain kamera erabiltzen az gaitezke. Botoi honekin gainera, kamera pasako dugu argazki modutik bideora eta alderantziz. Sakatzean argi gorri hori piztuta geratzen bada, horrek esan nahi du bideoa egiten ari garela eta matatuta baldin badago berriz, argazkiak egingo ditugu. Objektiboaren ezkerreko partean topa dezakegun beste botoi hau Wi-Fi piztu eta matatzeko da. Behin sakatuta, argi bat piztuko da, eta argi hori nir-nirka azten danean horrek esan nahi du Wi-Fi aktibo dagoela. Horrela, kamera smartphoneko aplikazioarekin konektatu eta bertatik kontrolatu ahal izango dugu. Wi-Fi itzaltzeko botoiari segundu pare batez eutzi besterik ez dago. Goiko partean alde batetik disparadorea daukagu, haren ondoan LED argitxo bat kamera martxan dagoela esango diguna, eta mikrofonoa. Beko partean berriz goiko aldeko LED berdina, eta zirrikitu estandarra kamera tripodetan eta olako euskarritan kokatu alizateko. Atzeko aldean bi konpartimendu aurkituko ditugu, handiena bateria sartzeko da, bateria 1010 miliamperiokoa da, eta erabiltzen dugun kalitatearen arabera 45 minutu ordubete pasatxoko iraupena emango digu. Bateriaren atzean beste ataka txiki bat aurkituko dugu, eta hemen HDMI, USB eta micro SD zirrikituak. Atzeko parteko bi ate txiki hauek direla eta bi kontutxo gogoratu behar dira. Lehenengoa da ez direla estankoak. Kamera hau ezin da urazpian sartu behar bezalako funda batekin espada, beraz kontu zibile horrekin. Gainera kontua da, bi pieza hauek oso txikiak direla eta ez dagoela inolako lokarririk kamerarekin lotuta mantentzeko. Horrek zer esan nahi du oso erraz galtzen direla, beraz kontu zibili. Nahi baduzu, Xiaomi G kamera hau zure telefonotik kontrolatu ahal izango duzu, horretarako apli bat instalatuz. Apli hori iPhone eta Android dun telefonoentzat topatuko duzu, bakoitzari dagokion aplikazio dendan. Ikusten duzuenez, nire kasuan Android aplikazioa probatu dut, eta esan behar dut oso ondo dabilela. Hori bai, hasieran esaten genuen moduan, hemen ere berehala igarriko duzue produktua berez Txinarako pentsatuta dagoela.
Aplikazio irekitzean eskaintzen digun lehenengo pantalla eduki sozial pilo bat da, baina eduki horiek Txinarako pentsatuta daude, eta pentsatzen dut horregatik dala hemendik irekitzean erdiak ikusten duzuen moduan ez direla kargatzen. Beraz, kamera kontrolatzera joango gara zuzenean. Horretarako kamerako wifi-a piztu behar dugu lehen ikusi dugun moduan, eta orduan aplikazioa saiatuko da kamerarekin konektatzen. Normalean saiakera pare bat egin beharko duzue, zuzenean sartu ahal izan arte, baina ez galdu esperantza, funtzionatzen du. Hortxe, behin konexioa eginda, goiko kuadro horretan daukau kamera zuzenen ikusten ari dana, beko partean kontrolerako botoi batzuk, eta azpian informazio minimo bat. Kameraren bateria nola dagoen, konexioa zelakoa dan, eta telefonaren bateria ere zer moduz dabilen. Argazkiak egiteko hainbat modu dauzkagu, besteak beste, temporizadorea edo nahi izan ezkero time-lapse modua ere erabil dezakegu. Hau da, denbora tarte baten, argazki finko multzo bat egin, tarte jakinetan, eta gero aplikazioak bideo bat sortuko digu argazki estatiko horiekin. Kamera kontrolatzeaz gain, aplikazio honekin egin dezakegun beste gauza bat da, bertako txartelean dagoen edukia ikusi. Hori bi ataletan daukau banatuta, argazkiak daude alde batetik eta bideoak beste batetik, eta hirugarren kontu bat ere egin dezakegu eduki horrekin, eta da aplikazioaren bidez zuzenean kameratik telefonora deskargatu. Azken aukera, eta behar bada interesgarriena, kameraren ezarpenak aldatzekoa da. Hemen lehenengo eta behin bideorako aukerak ikusten ditugu, batetik daukau kalidadea, altua, normala, ala bajua, bestetik data bideoan agertzeko aukera, bai ala ez, erresoluzio aukera piloa ere badaukagu, danak ere kalitate handian eta definizio handian. Gero bideo estandarra ere aukeratu aldugu, PAL ala NTSC nahi dugun, eta enfokatzeko modua ere zein nahi dugun. Argazkietan erresoluzioa daukagu batetik, bestetik modu lehenetxia zein nahi dugun, normala, temporizadorea, time-lapsa edo beste bat, kamera piztean nahi dugun automatikoki bideo edo foto moduan jartzea, eta argazkietan ere data agertzea nahi dugun ala ez dugun nahi. Gero ezarpen orokor batzuk ere baditugu, eta nik 3 nabarmenduko ditut. Lehenengoa da preview aplikazioan momentu oro ikusi nahi dugun kameraren objektiboa momentu horretan ikusten ari dana, bai ala ez. Gero loop recording, hau da txartela agortzen dugunean, guztiz betetzen dugunean, nahi dugun aplikazioak automatikoki ezabatzea dagoen bideorik zaharrena eta haren ordez grabatzen jarraitzea, haren gainean edo. Eta azkena, lens rectification dela objektiboak daukan arrain begi efektua elektronikoki edo digitalki zuzentzeko aukera. Hemen kamerarekin hartutako bideo eta audio batzuk, hemen ikusten duzuen nola arrain begi efektua oso nabaria dan, batez ere forma zuzenetan, bigundu bezala egiten dira, eta bukatzeko entzun audioa ere nola entzuten dan. Tira, hemen ikusten duzue selfie moduan grabatutako bideo bat, biztan da aire asko dagoela alde bietatik, oso angelu zabal horren erakusgarri, eta tira, soinua ere ez da beste munduko ezer, baina emergentzia baterako balio dezake.